Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi, egunon goiuri, egunon mai, 30 urte jada gertatu zenetik. Eta... Bai, egunon inigo gezurra dirudi, 30 urte dagoeneko. Egunon ekipoen barkatuko dira zue, baino enaiz ezertaz enteratzen. Ze gertatu zen ba, orain dela 30 urte. Ze ausarta den ez jakintasuna mai, entzun hau. Ez dakiro goen kale, lasanaiak bizkarturik gaude. Goen kalek oilategia dirudi, eta lasanaiak elkarri mokoka bizi dira. Egunetik egunera, lasatarren itzalera, hemen bilduko gera. Gaur bezalako egun batean duela 30 urte, Goen kale telesaia estrenatu zen. Arralde izeneko fikziozko herri batean gertatzen diren goraberak kontatzen ditu telesaiak. Arraldeko kale nagusiak ematen dio telesaiari izena, Goen kale. Hasierako helburua 3 hileko iraupeneko telesaia egitea zen, baina saioak izan zuen harrera ona eta audientzia datu aparte ikusita aurrera jarraitu zuen. Azkenean, guztira 22 denboraldi eta 3708 atal emititu ziren, 1984ko urriaren 3tik 2015ko abenduaren 28ra bitartean. Baina mai, benetan etzen nola ikusten Goen kale, aita santuak ere ikusten zuen eta. Ei, ez aipatu aita santua mesedez, Gogoratu 1982an gertatutakoa. Egia da, aita santuaren argazkiaren kontu hori. Barkatuko diazue, baina naiz ezertaz enteratzen. Zer gertatu zen 82an? Zein ausarta den ez jakintasuna, Entzun nahi inigo. War up north, war down south, there's war, and the rumors of war, until that day, there is no continent which will know peace. Children, fight. We find it necessary. We know we will win. We have confidence in the victory of good over evil. Fight the real enemy. Inigo, benetan, etzara gogoratzen, Sine Jokonorrek aita santuaren argazki bat apurtu zuela 1982ko gaurko egunez? Gogoratzen naiz bai. Saturday Night Live telebista saiorako zuzeneko batean Eliza Katolikoaren kontrako kritika gogorrak egiten zituen kantu hau abestu zuen. Bob Marleyren War kantuaren bertsio bat. Eta garaiko aita santuaren Juan Paulo Bigarrenaren argazkia kameren aurrean zatikatu zuen. Munduko panorama ikusita ez dizut esango mandatarien zenbat argazki urratuko nituzkeen gaur eszenatoki batera igoko banintz. Esaten dute musikak piztiak baretzen dituela, eta gaurko efemerideak errepasatuz gero denak musikariak dira, pilo bat. Egia da, fijatu naiz baina ez daukagu denborarik dena jartzeko. Nahi baduzue, agertzen direnen erdiak aipa ditzakegu. Perfecto, vale, venga, hasteko, binomio bat. 1972an Tommy Lee Motley Crue taldearen bateri jolea jaio zen, eta 1938an Eddie Cochran rockaren aintzinderitako bat. Argi daukat, Eddie Cochran, gora. Well, the bold evil lamb, a little black bug, come from Mexico, they say. I came all the way to Texas, I'm just looking for a place to stay, just looking for a home, just looking for a home. Edward Ray Cochrane, Albert Leean jaio zen Minnesotan, Amerikako estatu batuetan, 1938ko urriaren 3an,
Genero bereko izar izan ziren Elvis Presley, Bill Haley, Chuck Berry, Jerry Lee Lewis edo Little Richarden antzera, Cochranek eragin handia izan du konpositore eta letrista bezala. Primeran goiuria aukeratu bi hauen artean, bat bakarrik. 1941 jaio zen Ruggero Raimondi, italiar opera abeslaria, baritonoa, eta 1948an Oiartzunen Maite Gezala Legorburu sopranoa. Ruggero, cosa fai, jarri zazu inigo Maite Gezala noski. Nere sentimentua naire deklaratu, Ameriketan nago hau ezin dukatu, nere sentimentua naire deklaratu. Lartaun abesbatza 1982an hasi zen Maite Gezala. Sopranoa izan da txikitatik. Belarri honeko kantaria zen eta etxean bertan izan zituen lehen kantu klaseak Miren, Luke eta Polentzi izeba osabaren eskutik. Bai, askotariko artistak izan ziren familien eta oroar Lezon arrasto hautzitakoak. Euren omenez jarri zioten Gezala izena Lezoko auditoriumari. Ea mai orduan zure txanda. Blues musikan murgilduta. 1954an Steve Ray Vaughan jaio zen. Blues kantari zuri onenetako bat. Eta 1952an Keb Mo, 5 Grammy sariren irabazlea. Uste dut maien ordez beste pertsonaia batek erantzungo digula goiuri. Bingo, gaixo, goako naiz! Eta Everybody Be Yourself abestia Sesame Street programan gurekin grabatu zuelako, argi dago norden irabazlea, Mr. Keb Mo! The fabulous Keb Mo and his friends from Sesame Street! On Sesame Street, there's lots of folks to meet, and every one of them can be your friend. Yeah, there's no need to worry if you're feathered or you're furry, it doesn't matter. Kevin Roosevelt Moore ezagun haua Keb Mo bezala, 1951an jaio zen Comptonen, Kalifornian. Nashvilleen bizi den blues abeslari, gitarrista eta kompositore estatu batuarra da, 5 Grammy sariren irabazlea. Keb Mo ez izena bere jatorrizko bateria joleak, Quentin Denardek jarri zion eta alaxe mantendu zuen. Eta bai, egia da, 2001an Sesame Street programako atal batean agertu zen Coco, Kermit the Frog eta Elmorekin batera Everybody Be Yourself abestia interpretatzen. Orain zuk erabaki goiuri, 1975 jaio zen India Aire estatu batuar neozul abeslaria. Eta 1940an Nacha Guevara argentinarra kafe kontzertuaren eta antzerki musikalaren aitzindaria. Egia den musikak piztiak baretzen dituela, jarrezazu mesedez Nacha Guevara eta amaitu dezagun gorrotorekin, Con el odio acabaremos, ese es nuestro credo, basta de violencia, de egoísmo, de indecencia, no esperemos a mañana, cuanto antes comencemos, con el odio acabaremos. Clotilde Acosta, Nacha Guevara izenez ezaguna, Mar de la Platan jaio zen 1940an, aktore, abeslari, dantzari eta antzerki zuzendaria. 1974an bere herrialdeko egoera politikoagatik erbesteratu behar izan zuen, eta horrengo urteetan Mexikon, Espainian, Perun, Brasilen eta Amerikako estatu batuetan bizi izan zen. Horrek nazioarteko ospea handitu duziolarik. 1984an Argentinara itzuli zen, demokrazia berrezarri zenean. Venga, eman egurreinigo goinzuk. 1979an Josh Klinghoffer, Red Hot Chili Peppersen gitarrista jaio zen. Eta 1981an Xavi Chicker, Twistaren erregetzat hartuta. A ber, niri asko gustatzen zaite Red Hot Chili Peppersen gitarristaren solo batzuk bereziki asko gustatzen zaizkit, baina Ego Carolina jaioa, Pensilvanian ezia, South Philadelphia High Schoolen ikasi zuen Frankie Avalon eta Fabian Forterikin batera. Zalantzarik gabe, Mr. Chubby Checker. Limbo lower now. How low can you go? First you spread your limbo feet, then you move to limbo beat. Limbo ankle, limbo knee, bend back like a limbo tree. Jack be limbo, Jack be quick. Jack go on the limbo stick, all around the limbo clock. Hey, let's do gure irratsaioa dantzan jarri beharko dugu, ezta? Gaur Mikel Pikazarekin zirko eta ezkontzari buruzariko gara.
Oian Ofogorekin ere egongo gara, eta bere aitak Boni Ofogo ipuin kontalaria Lakaixaren eskuti jasandako injustiziaz hitz egingo dugu. Zoritxarrez askotan errealitateak fikzioa gainditzen du. Eta Arkakusoren gaurko sekzioak kontuz izena zezakeen, ze kontuz Uber, kontuz Disney, kontuz dena. Eta hil arte bizi dokumentala zariko gara euren sortzaileekin eta izan inorriko lagunekin. Dena presto orduan, has gaitezen lagunok. Gogoratu, bi musikarien artean bat aukeratu. Baina bi kaferen artean aukeratu behar baduzu, edan biak. Egunon pizti baretzaile okurriak iruditu gaur eta osteguna da ongietorri, bigarren kafera naiz irratian zarete. Zuekin jaun Andreok Suitzan lehiatu berri diren munduko txirrindularitza txapelketetatik zuzenean iritsita lasterketako 3. taldearen motorrean Mai Gorostiaga Roseti Pozo jauna. Egunon, ekipo egunon, alpetatik geisten Suitzan nire motorrean eta atzean pelotoia, egunon guztioi! Aspaldi ezkenuen Mai Gorostiaga Pozo Roseti lanetan jartzen, baina tira, iraganera salto egitea batzutan gauza ederra izaten dago. Juri ez eiz Arandia egunon. Kuku. Altza burua eostuna etortzen bare. Triste nago. Zergatik? Gauza eskoren gati. Gauza esko? Bai. Altza burua eostuna etortzen bare. Gauza. Gora bihotzak! Gora. Bera galtzak. Jebo! Eta izketan ari zeizen hau Inigo Asensio Lurbide. Gaur bigarren kafeak 8:21 garrena du, goizak 10 eta 18 minutu, urriak 3 eta gu ere 3 urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan, baina izango gara, 3 baino askoz gehiago, esan da bezala bigarren kafe hartzen dugun guzti honetan. Ongietorri naiz irratian zarete bigarren kafean. Goiuri, zu guzti duzu betatu dezakegula Gorkaren mezuetako bat? Ikusi dut bai eta ez nuke irakurriko. Egunon dio Gor. Mezuaren erdia irakurri nezake, baina beste erdian nahiago ez. Hori da. Egunon dio Gorkak. Bueno, lokatza. Gora Letizia Sabater ta Berazubi dio Gorkak. Kontatu beharko diogu entzulek zergatik dioen Gorkak. Hau, Berazubi, barkatu Goiuri. Berazubi Tolosako auzo bada, bertan urtero festak antolatzen dituzte, auzo elkartak antolatzen ditu, eta urten auzo elkartak erabaki du, gitaraua osatzeko Letizia Sabater abeslari esan behar nuen, baina ez dakitu abeslari den. Bueno, entretenimenduko artista kataluniarra ekarriko dute, eta tira, eta hori. Ta hori da. Berazubik gauza on asko ditu. Berazubin kokatuta dago Espainiar estatuko lehen estadioa. Mai Gorostiaga Pozo han jaio zen. Eta bizi nintzen 18 urte, hor barrun. Pentsa, barrun. Berazubik badauzkak gauz on pioa. Bai. Eta Mai kontatuko lizueke zenolako salda prestatzen zuten, nola garbitzen ziren futbolarien galtzerdiak eta mila kontu. Orain, ikuspegi askotatik, izan irizpide artistikoetatik, izan genero berdintasun ikuspegitatik, izan ikuspegi ez dakit bestelakoetatik ere, Letizia Sabater herrian ukitzea, niri pertsonalki nahiko lazgarria iruditzen zait, eta
Eta tira, uste dut horrela ere pentsatzen duela jende askok, baina egia da horrela pentsatzen duen jende askok ere nahi duela joan Letizia Sabater ikustea morboagatik. Eta uste dut gainera hor, pertsonaia bera eta emakume hori bihurtuko dela, edo bihurtuko duela publikoak, objektu arraro bat. Eta uste dut hori dela inzuzen ere, beste gauza batzuen artean, Letizia Sabaterren jardun politiko, sozial eta diskursiboa pixka bat arakatzea besterik ezago jakiteko ez dela, ez? Eredugarria den abeslari bat, baina tira. Nahi duen ager dadila, mesedez, etzazue ezer bota, ze horretara ere badoa jendea, pasa dadila lehen bailen gure herritik esperpentu hau. Baina tira, Gorkak hori bakarrik ez gauza asko ditu eskuartean, Nire maite duta da, asteburuan ostiralen irratia buelta, gero Idoia Surmendi, larun baten LGTB anitz festa eskoriatzan, ta iganden postal kolekzionistak Tolosan. Tope daukat, esango nuke mainekatu, naiz dagoeneko. Barkatu mai ez Gorka. Dio Gorkak broma zala, Letizia Sabaterren nago, Juri. Ados. Vale, Gorka, lasaiago geratzen gara. 10 puntu Mairi, 6 puntu Goiuriri eta 9 puntu niri dantzan. Uste dut hemen peloteo pixka bat dagoela, baina bueno. Nik gaizki egin dut, ados nago, triste nago esan dizuet, beraz gogorik gabe egin dut. Nio dantzak salatuko gaitu, Goiuri. Eta musikak piztiak baretzen ditu, ez da? Hori da. Gure maite duten tartearekin abiatuko dugu egunero bezala saioa eta Mai Gorostiaga Pozo, askatuko dizut zure maite duta ezertan hasi aurretik. Venga, nire liburuari buruz itzengoet, oso motzean, iganden hasten dela Antzestaun jaialdia, eta honen, 13. maite duta Antzestaun, iganden hasten gara, gaurko programarekin nahiko lotuta, porque gitarauan egongo da Iñaki Carretero, ipuin kontalaria, zirkoko, ez dakit, representantek izango dira, Bego Peñaranda eta Xabi Larrea, eta egongo dira magoak ebai, Neko Gutierrez, Maria Arandia, Diego Calabia, eta musika egongo da ere, Euskal Barrock Ensemble, Euskelele ikuskizunarekin programazio potente bat, Gorataun, Gorantzestaun. I'm sorry about the other night, and I know I could be more creative and come up with poetic lines, but I'm Zina zure maite duta, Goiuri? Begiran ere maite duta gaur, eta gaur bai maite duta da, eta ez maite dut. Ezak egiten zaretela. Hau bai ez ustekoa, oraintxe bizitzen ari gara. Maite duta, 30 urte direlako aipatu dugun bezala. Inigotzek grazioso. Goenkale estrenatu zenetik, eta... Ez ziazu utziko hitz egiten. Zu gainetik... Efektu guztiak. Gainetik hitz egiteko dago. Goenkale... Ez, hau ja ez. Duela 30 urte estrenatu zen Goenkale, eta ni urte hartan jaio nintzen. Beraz, ez nuen hasieratik ikusi, lehenengo denboraldiak ikusi gabe neuzkan. Gerora, pixka bat, ez dakit erdinerabeago nintzen. Supergaztean naiz, eta klaro, erdinerabeago nintzenean edo horrela hasi nintzen ikusten, beraz, lehenengo denboraldiak ikusi gabe nituen, eta bueno, duela gutxi hasi naiz, hasieratik ikusten. Eta oso ariketa interesgarria iruditzen zait, ze agertzen dira, gai deixente gaur egungo ikuspuntu batetik beste era batera landuko genituzkenak ziurrenik, baina asko, ez, oso modernoak iruditu zaizkit, edo gaur egunean pilpilan dauden gaiak eta gai horiek lantzeko ikuspuntua ere, oso gaurkoa, eta ez hainbeste duela 30 urtekoa, beraz horrekin, oso pozik nago, eta gero, asko laguntzen duela, pentsatzen dut garai hartan ere asko lagundu zuela, egunero, astelehenetik ostiralera okerrez banago hasieran, telebistan euskarazko saio bat egoteak. Ze euskarazko saio bat balin badago, eta zuk etxeko sukaldean telebista jarrita balin badaukazu, eta ari dira hitz egiten, eta agian zu kozinatzen ari zara, eta ez zara atala jarraitzen ari, baino telebista piztu duzu eta norbait euskaraz ari da. Eta euskaraz ari da ez soilik albiste bat ematen, hizkuntza formalagoan. Euskaraz ari dira mokoka beraien artean, euskaraz ari dira larrua jotzen, euskaraz ari dira aserre, euskaraz ari dira, ze denetarik gertatzen zen. Gero, euskaraz larrua jotzeari buruz. Vale, gero.
Vale, gero baino. Nere maite dute izango da hori. Vale, oso ondo. Baina jarraitu dezaket? Aizu, barkatu. Goiuri. Kri, txaloa. Txintxua, maitia, nik badakitzu gaur, hola, triste torri zarela, eta zaudela pixkat de mimo faltan, baino, ez dut ez esan. Ados. Segira, gai. Vale. Orduan, hori ez, euskeraz, astelenetik ostiralera, euskerazko saioat, gero gainera, 30 urte direnez, ikertzen aritu naiz, eta bazegoen platoan euskera arduradun bat, berak aktorek euskeraz nola egiten zuten, zuzentzen zuena, musikalitate aldetik. Gaur egungo pelikuletan bezala? Gaur egungo pelikuletan ez dago euskera arduradunik. Sango nuke? Berrian irakurri dut, azkenekoz euskera arduradun bat plato batean, egontzela pausokak berak egindako telesail batean, eta orain ez dakit non galdu dudan telesail horren izena, baina ikusi dut duela gutxi Aitaren etxea telesaia. Goenkale amaitu estean, Aitaren etxea telesaia grabatu zen pausokak 2015ean, eta orduan izan zen azkeneko aldiz euskera zuzentzaile bat platoan. Beraz, hori maite dut ez izan ziteken noski, baina orokorren, Goenkaleri nik omenalditxo bat egin nahi nion, hori oso garrantzitsua iruditzen zait Goenkaleri esker jendean nik uste dute euskaldun duzelako, edo lehen aipatzen nuen bezala, bintzat entzun zuela euskera beste eremu batzuetan, eta larrua jotzen hain kontatuko digun bezala. Beraz, pauso mandizet, beraz, nire maitu duta Goenkaleri, Maria Luisari, Jose Mariri, Nekaneri, Eleonorri, denei, eta ikusten hasi naiz, eta beste batean kontatuko dizuet nola ikusten diren mikrofonoak askotan pantailan, baino oso interesgarria dago online daukazu dena ikusteko. Primeranen dago, TV Naieranen baita ere, ez askotan ez dut ulertzen zaiz berdintasun dagoen. Uste eurek ere ez. Baina ikusi eta gozatu. Ezingo sinetxi eguna hasi berri da. Amez gaizto bat ala. Maite dutarekin dantzan ebilen, banituen beste batzuk, baina tira, gustuko dut hau, inoiz egokituko zitzaizuen atzerri oso atzerrian zaudenean, euskeraren berririk izan ez duen lekuetan zaudenean, alegia, normalean argentinar batek, mexikar batek, edo alemaniar batek izango du Euskal Herriaren berri, baina kaso, Filipinetan segun non zauden, edota ez dakit, Etiopian baldin bazaude, edo pixkat ja Euskal Errealitate gutxiago bizi duen herrialdetan zaudenean, euskara zure hizkuntza dela aipatzean, eta pixkat laudatu, eta hizkuntza nola oso zarra den, eta Europako hizkuntza zaharrena, edo bintzat bizirik dagoen zaharrena dela, eta auta beste, eta ez dakit nola imaginatzen duen jendeak, badela hizkuntza bat anekdotikoa. Hori izaten da lehenengo pentsakera, ez? Eta orduan, hasten zara azaltzen, ez? Baina, ni euskeraz bizi naiz. Nik euskeraz egin ditut ikasketak, euskeraz egiten dut musika, euskeraz egiten dut irratia, guk larrua ere euskeraz jotzen dugu. Ta momentu hori, da, nolabait, azalpenari zilegitasuna ematen diona, jode, larru euskeraz jotzen baduzu, hemen ez dago zalantzarik hizkuntza hau benetazko hizkuntza badela. Eta, graziasko inditze, behin baino gehiagotan gertatu zait, hor begietan keinu txiki bat dagoela, ez? So you have sex in Basque. Oh, yeah. Hori, epa. Oh, yeah, hizkuntza funtzional bada. Vale, agian orduan legebiltzarkideak iristen direnean, ez, beraien kargu hartzen dutenean, eta askotan galdetzen dugu, ez dakit, hezkuntza sailak badaki euskeraz, turismo sailburuak badaki euskeraz, horrelakoak galdetzen ditugunean, agian hasi beharko gara galdetzen. Ze hizkuntzatan egiten duzu sexua? Ze hizkuntzatan egiten duzu txortan. Eta esaten baldin badu, euskeraz, orduan bai. Ara bai. Orain bai, ja, aterako ditugu grafikoak, zenbat diren euskaldunak eta zenbat ez, horrelakoak. Naskerren ezin dut sinetxe honekin egin ditugu azken minutu hauek, baina bagoaz aurrera eta bagoaz gaurko gure lehen protagonistak ere aurkeztera. Hementxe bigarren kafean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea.
Oiala igo antzesten hasi, barreak dakar samina, historio honek noiz utzi zion, arteari ipuina, bakardadea lagun zorrotza, orain daukat lagun mina, evidentziak menderatuta itotzen zen. Joliz iritsi da honat, esate hostia, sartu naiz eta zein hizkuntzatan egiten duzu txorta. De dio. Eta dio, kerau, bai, xiltasun ituna, kantu ederra hau, Xiltasun itunak solduta, oroitzapenen zauria, dantzarieroa. Bost kontsumitzaietik batek sare sozialak erabiltzen omen ditu enpresa bati kexa bat jakinarazteko, telefonora, emailera edo webchatera joan ordez. Hori dio duela gutxi egindako ikerketa batek. Geroz eta gehiago dira Twitter, Facebook edo Instagram erabiltzen duten kontsumitzaileak, eta ez gaitu harritzen. Izan ere, kasu askotan, arazoa publiko egin arte, ez dizute jaramonik egiten. Zure irlara heldu ondoren, tabirinto zen zaria, barruan... Hori pasa zaio Bonio Fogo ipuin kontalariari. La Caixa banketxearekin arazo bat izan du. Bideo bat egin du, bideoa viralizatu egin da, eta antza denez, baina hori ikusiko dugu orain, konpondu egin diote arazoa izu. Egoak eman gero urtzeko, pero bako Garaipen txikiak. Edo garaipen handiak. Edo garaipen handiak. eta itxu motu den oiularia, isiltasun. Hauxe kontatzen zuen Bonik bere bideoan. Botere txikia edo botere handia ere badugu mai gure atzetan batzutan, eta bideo bati elkarbanatze botoia sakatu, bideo hori ikusi, bideo horri zilegitasuna ematen dion 50.000 pertsonako talde batek, horrelako borroka bati ere ematen dio, zilegitasuna eta indarra, pentsa. Alaxe da bai, hasieran Bonik zabaldu zuen beste bideo bat, salatzen gertatutakoan, nola La Caixa bankek blokeatu intzula bere kontu korrontea, eta esan behar dala bai, Bonio Fogo eminentzia bat dela. Ipuin kontalaritzan, euskal kontalariok izugarri maite dugu, kamerundarra jaiotzez, Laudion bizi da, edo behintzat Laudiora bueltatzen dan, ez dakit munduko jaialdetatik bueltatzen danean. Asko maite dugu Boni, eta noski birala bihurtu zen bere bideoa, bere protesta, eta beida, 48 ordu geroxeago, La Caixak deitzen dio Boniri. Bideo hortan, bigarren bideoan bukaeran, beida, Bonik esan dezake, eskerrik asko La Caixa konpontzeagatik, baina ez, Bonik, ez dakit, zabaldu nahi dut dei bat borrokarako. Elkarrekin asko gara, zarateiten badegu entzungo digute. Nik beida, maite duten ez dut bota, porque hemen daukat, baina maite zaitut Bonio Fogo. Boni eta Oianeo Fogo, egunon eta ongi etorri. Egunon, guzti hori. Ondo zaudete? Bai, primeran, hemen. Lan egiten. Bueno, egunon, gonbidatu dugu bai, Oianeo Fogori, claro, zu hemen jaio zara, eta euskalduna zara, baina peto-peto gainera. Bai, peto-petoa. Eta, bueno, txoritxo batek esan di Suizan ibiltzen zarela, nolatan Oiane, ongi etorri. Bai, eskerrik asko lehenik eta behin, gonbidaketagatik, eta bai, bueno, orain masterra ikasten ari naiz, Ginebran da nire masterra, baina orain Bernan nago masterreko tesia egiten.
eta bueno, amaitzeko asmoz. Eta etxera bueltatzeko asmoz oian edo ez? Hori da, bai, etxera bueltatzeko, bueno, etorkizun batean, ez dakit, oraindik noiz baino. Minutu batzu lapurtu dizkizugu lanetik edo master hortatik edo laboratoriotik atera zara, gure laboratorian sartzeko. Bueno, ez daki pixka bat kontestuan jartzeko entzulei eta igual norbaitek esaten du, jo, nin nunbait ikusi dut, ez? Nik uste dut ospetsua zara dardara ikuske dokumentalan, berri txarrak, ez dakit zale amorratua zarelako. Bai, naiz. Oraindik ere naiz. Baina bai, dokumentalean atera nintzen egin zutenean, kontzertu guztietara joaten nintzelako. Zale zoroa, gisa. Takes me away from my home. I can't say anything. I am falling. Pushing myself. Oian, nola enteratzen zara zu, lakaixarekin gertatutakoa, zure aitarekin, nik uste dut, egunero edo askotan hitz egingo duzuela elkar, edo akaso ez. Baina, bueno, nola eritsi izan albistea zure gana? Bueno, ez du hain maiz hitz egiten, baina bai esan zidaten nire amak, nire aitak berak esan, bidali zuten WhatsApp bat taldeko grupotik. Eta, bueno, gero bai ikusi nuela bideoa, oso ondo azalduta zegoen gertatu zaion nire aitari ez. Eta, bueno, guztiok bezala harridura sentitu nuen ez. Bueno, egia esan gustatuko litzaidak esatea harrituta sentitu nintzela, baina ez da lehen aldia hau gertatzen dela. Hori ipatu bat nizunez, oiane, akaso entzuleak ez du bideoa ikusi, ez daki gertatu dena, saiatuko naiz labur biltzen eta bestela zuzendu jazu, baina CaixaBankek blokeatzen du zure aita boniren kontua, diru mugimenduak ikusten dituelako zuen jatorrizko herrira, bere jatorrizko herrira, eta sentitzen duelako arriskua dagola diru mugimendu ilegalak edo egoteko. Eta asuntzio horren edo interpretazio horren atzean ja badago ikaragarrizko jarrera arrazista, ez? Suitzarako diru mugimenduekin ez da inor larritzen eta Afrikara gertatzen badira, bai. Eta zuk diozun bezala, zuraitaren kasuan, gertatu da, bideo horrek indarra auki du, CaixaBankek kaso egin dio, baina jende asko egongo da, antzeko egoera batean, akaso, olako erramintak era jendearen indar hori biltzeko, ideia ere izan ez duena, edo ez duena indar hori, ez? Eta uste du gutxi gara bera horrela labur biltzen dela, ez dagoela gehiago, susmo bat hor. Oso ondo labur biltu duzu, nire aitak, eskerrak, sare handia eraiki izan duela, bere bizitzan zehar, ez? Azkenean, bere lanagatik, ezagunak ditu, ezagun horiek beraien bosgora ilu handia ere badaukate, eta, nire aitak, privilegiatua da, zentzu horretan, berak, hezkuntza dauka, hizkuntza oso ondo kontrolatzen du, eta, amor propio hori dauka, edo dignitate hori defendatzeko asmo badauka, bideo hori publikatzeko eraman duena, baina bere goeran egongo den edonor, ez dituena faktore hori guztiak, zer ingo lukeen, ez? Zer ingo zukeen pertsona horrek. Ez baduzu hezkuntza ezagutzen, ez badokazu hezkuntzarik heldu berria bazara herrialde batera ni bezala orain, ez bazaude bai, zurea ez den kultura batean zer egiten duzu, hori gertatzen bazaizu. Eta nik horretatik hori da ateratzen dudan hausnarketa, ez?
Bai, gainera, eske, bueno, esan behar da ere, Boni Ofogo entzutemos bere ipuinak kontatzen, eta injustizian beti dago fondon, ez? Osea, beti aldarrikatzen dula, hori, denok berdina garela, behartxuen indarra, ez dakit, oprimituen, ez dakit, irtenbideek, oso soziala dira beraien gaiak. Justo uste dut, azte honetan, euskaratu da bere, bueno, beste ipuin bat, begia galdu zuen elefantea, uste dut jaitzuli da aste honetan, Laster izango da liburutegi guztitan, oen da urte pare bat, itzuli izan bai Kandinga Lehoia, beste ipuin bat, bi ipuin horietan adibidez, guentzako ipuinak direla, argi eta garbi dago injustiazaren aurka borroka egin behar garela, ez? Bai. Bera txikitatik izan du munduaren ikuspuntua, azkenean, berak azalduko du, baina bere kulturan oso garrantzitsua da kolektibitatea eta dignitatea eta elkartasuna eta guztia. Eta hori guri bere seme-alabei transmititu digun balore artean daude ez. Eta hori asko miresten dut beragan. Bai, ez dakit aitak zuke falduko zen. Mentxe daukago Boni, venga! Egunon. Bai, hablábamos de la importancia de todo ese fondo social en contra de la injusticia que siempre se respira en tus cuentos. Y hemos mencionado pues tus dos traducciones al euskera, Kandinga Lehoia, eta begi bat galdu zuen elefantea. Es cierto, ¿verdad? Sí, mira, los valores que yo pretendo transmitir a través de estas historias son valores que no cotizan en bolsa, como los valores de la Caixa, como de los bancos, como de las multinacionales. Nuestros valores son valores intangibles y son valores indestructibles. Es lo que yo pretendo dejar como herencia no solamente a mis hijos, sino a la juventud, que tienen que defender por encima de todo, luchar. Por desgracia estamos en un mundo en el que tenemos que aprender a defender nuestros derechos, nuestra dignidad. Nadie nos la va a regalar. Bonik esandakoa ere itzuliko dizuegu. Antxe kontatzen digu ez, gure balorek ez dutela boltsan kotizatzen Kaixarenak bezala. Gureak ukiezinak direla, unibertsalak, eta ondare hau erentzia hau utzi nahi diela, bere seme-alabei, baina baita gazteriari, borrokatu behar dugula gure duintasuna ez datorrelako bere kabuz, baizik eta borrokaren bidez. Hauxe, Bonik kontatu diguna, eskertzen diogu, Boniri uretzat tartetxo hau hartu izana, eskertzen diogu egindako borroka hori eredugarria ere badelako eta erakutsi digulako batzutan gauzak edo injustiziak onartzea ez dela bidea edo inoiz lukela behar eta aldiz horren aurka agertzeak ematen dituela bere fruituak eta kasu honetan emanda bezala emango ditu gehiagotan ere. Oiane Ofogo eta Boni Ofogo bioi, mila esker gaur gurekin tartetxoa hartzeagatik, jarraitu borrokan Boni ziren la pelea, eta denok ere eredu hori hartuko dugu, Oianek ere pentsatzen dute aitaren gan hartu duen bezalaxe. Nik agurtu horretik Oiane bakarrik galderat egin behar dizut. Gorka Orbizu bakarka bere proiektuarekin ikusteko aukera izan duzu da? Ke ba. Hau konpondu behar dugu. Nire denbora guztia ematen dut hemen laborategian. Vale, Gorka Orbizuri bota barko digu proposamena bira bat egiteko Suitzatik. Bai, noski. Berri txarrakekin Suitzan egondakoak direla, ez? Ziren, uste dut baietz, ez? Bai, esango nuko baietz. Bai. Bueno, proposamen hori helaraziko diogu eta ikusteko aukera baduzun. Bikote, mila esker, besarkadak, musuak eta Mila esker, agur. Agur. Gartxotun zainen ea nor naizen gauk badakartza Laster gauza berriak.
gartxote kontatuko izkigu honen batean, baina hain berria ez den kantu hau, hain da ona, hain da indartsua, gozatzen utziko dizuegula, ze Goiuri? Kontatu dezakegu txatean pribatu ze gertatu den. Bai, oso polita izan da. Aita alaba harremanaren oso aiderazlea. Bonik idatzi digu, esanez, alabak azterketa zuela... Amaiketan, eta hoienek idatzi du. A ber, aita, ez da azterketa esperimentu bada. eta lausoa da, lasai, ez da gertresari. Eta, iritu zait oso konbertsazio ederra. Aita alaba, total. Oso, askotan gertatzen dira bolakoak, ez? Eska, aita, ez enteratzen. Ez da azterketa bat. Ez da azterketa da esperimentua, eta aita, kuale ba esperimentua, baina niretzak hori azterketa da. Denak horren udazken, kausten direlako tala ere. Goizeko 10:46 egituan izango dugu gurean Mikel Pikaza, eta arekin hariko gara, bagatza jaialdiaren inguruan, zirko enred, topaketaren inguruan, eta baita, esan da bezala, irakaskuntza artistikoaren legearen inguruan gauza interesgarria da oso, eta jakin nahi dugu, noiz bihurtuko den nolabait egiazko, edo noiz hasiko den, haren aplikazioa gure ume edo aurren hezkuntza planetan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. El poeta acaricia cicatrices con un tacto de puta de lujo. Las camareras sueñan con llenar los cines. Los chicos de tu barrio con poner un turbo. Yo sueño con la chica de los ojos tristes, mientras escucho cantar a los gitanos. No importa si hice todo lo que fue posible, estoy calado. Al fin, al seguir sus pasos, le abrió su cajita de música con un disparo seco, como un jugador desesperado. Aste pare bat dira zirko eskolen topaketa amaitu zela. Zirko topaketa profesional zen, edo zirko profesionalen elkarten federazioen topaketa honek. Itzaki eman nahi zigun, bere beste batean bigarren izan dugun Mikel Pikazarekin aritzeko. Kostazio izango izan, baina lortu dugu, bigarren kapean, Mikel Pikaza, agizergatik bikiztetan entzuten dugun, bai, segundu Eusut Mikelek bere volumena jarriko duela, zuten dugu bibider, eta horrein hobeto lortzen dugun, Mikel Pikaza egunon eta ongi etorri bigarren kafera. Bai, egunon, ondo entzuten da orain? Bai, uste dut bai. Bale. Lehenengo galdera nik egingo dizut, Mikel, eta oso galdera serioa da.
Furgonetan zaude. Bai, badakizue baietz. Elkarrizketa eskatzen didazuenean, nire estudio, nire leku kutsunena furgoneta da. Bai. Bueno, eta horrekin batera, ekin zarela, hemendik area furgonetan bilera batetik bestera. Jogatzen naiz, goindala urte bete, joeko jaialdian, aipatu zenula, ez? Jakin zazuela zirkoan, pistetan naitzela ibiliko, zer, eta batzuk pentsatu genuen, zirkotik urrundu zen, ez dakit, urruntzeko asmoaz nukala, edo, baina guztiz kontrakoa, inoiz, baina gehiago sartuta zaudela zirkoarekin batera, burukatzen, eta gauza asko lortzen, ezta? Bai, zorionez, zirkoa egitea ez da bakarrik pistan edo taula gainean egotea, eta backstagean, edo, nire kasuan ere, zirkodomoaren bitartez, zirko eskolen bitartez, gauza zoragarri asko egiteko aukera daukat. Mikel, goindala gutxi, goindala bihazte, 8-tik 21 batera izan da Bilbon zirkoen red topaketa hau. Balorazioaren bat bota, venga, zeitz egin duzue, zerabakiak. Lehendabizi gauza polita da. Elkartzen garelako, estatuko, erkidego ezberdinetako, zirko artista eta zirkoaren inguruan dihardugun jendea. Orduan, Bilbon izatea, guretzat polita izan da, eta lagun asko topatu ditugu berriro, etxean hartzen ditugu, eta, berezia, lehendabiziz, kongresu hau, topaketa hau Bilbon egitea. Eta balorazioa, positiboa, zirkuak erronka potolo batzuk ditu aurretik, eta erronka horiek, ez dira bi egunetan gauzatuko, ez dute fruiturik emango bilera batzuen ostean, baina, ikustea hemen eta hemendik kanpo dagoen energia eta dagoen gogoa zirkoari bultzada emoten jarraitzeko, oso positiboa da bai. Badago, herrialderen bat, hemen bai, alde honetan, zirkoaz asko dakite, eta bertako politikak edo programak kopiako genituzke. Mundu mailan ez dut. Bai, kopia baino, ikasi, klaro. Oso urrunera junbarik, Frantzia da Europa mailan lehenengoa. Zirkoari babesa ematen, esango nuke jarduera artistiko gehienei, auspoa, babesak, azpiegiturak eta politika publikoak eskaintzen. Baina, Belgika, Italia, Kanada, Katalunia, baditugu referentzia oso argiak, non ikusi superargi dago. Askotan, gure artean izin dugu ez, nola, askotan bihurtunak kultura gaia, arma bat, politikarien artean botatzen duztela, alderdi batek edo bestek, eta hor barruan, murgaitzen garenok, argi daukagu kultura dela ondare, denontzako imateriala, eta ez dakit, hortaz aparte ibili beharko zen, ez? Bai, hortaz aparte ibili beharko zen, politikariek politika egin behar dute, egia da, politika horrek baldintzatzen duela gero, zelan garatzen diren sektore ezberdinak, eta uste dut politikariek hausnarketa sakon bat egin beharko luketela, eta ikusi batez behenik itxingo dut jarduera artistikoaz, pizka bat enfokatzeko hobeto, eta ze paper duen gure jendartean jarduera artistikoak gaur egun, eta ze papera nahi dugun eukitzea hemendik 5-10 urtera, ez? Bai, adibidez, Mikel, okerrez banago, lehenengo legean, hezkuntza eta disiplina artistikoen legean, zirkoa, etzan agertzen disiplina propio bezala, edo etzeukan bere atal propioa, eskerrak, maiatzeko 23, aldatu zen, pentsatzen dut atzetik izugarrizko borroka izan zela, lortu arte, ez? Bai, izan da oso prozesu, korapilatxua, berez gaia korapilatxua eta komplexua delako,
baina bai, demostratu ditugu zenbait gauza. Alde batetik, sistema pedagogiko bat dugula martxan, zirkoa erakusteko, eta erakutsi dugu gai izan garela ministerio baten, edo ministerioaren arduran dagoen alderdi politiko baten ikuspuntua mugitzeko. Hori behar izan, hori falta zan, zirkoa lege barruan egoteko, momentu batean zuk ondo esan duzun bezala ez egoen, baina, alderdi politiko batek bere iritzia, bere posizioa aldatu egin zuen, eta zirkoa legean dago. Eta oso gai korapilatsua da, emango luke 2 orduko monografiko bat egiteko, baina funtsean oraindik ez dugu ulertu zelako eragina izango duen eta ze importantea den zirkoa lege horren baitan onartua egotea eta zelan aldatuko duen epe ertain eta luzera gure realitatea. A macho baila un fandango, te vengo tomando, tú a buscar nada que nos pilla bailando. Kao Mikel dibertzen dut, legea hortxe dago, zirkoa artistiko dela eskuntzan, baina, karo, erakarriko dula, formador informakuntza, titulen homologak, nik badak, lan izugarria egina dagoela, baina erronka berriak, zer? Bai, orain begira, orain laberinto bat da. Laberinto bat da, eta laberinto horrek dauzka laberinto txiki gehiago laberintoaren baitan. Orduan, orain da, pizkanaka gauzak argitzen jun eta pausoak eman, eta askotan izango dira prozedura administratiboek exigitzen dituzten pausoak eman behar. Orain zer, lehenengo eta behin, Espainiako ministerioak dekreto baten bidez lurreratu behar du lege hori zelan gauzatu. Eta berri ona da, dekreto hori ez dela borondate politiko baten ondorio bat, baizik eta da derrigortasun bat ministerioa derrigortuta dago dekreto hori sortzera legea onartu eta urtebete baino lehen. Orduan, dekreto hori gertatuko da. Guia gaude lanean, dekreto hori nola izatea gustatuko litzaiguken adierazteko, ez? Eta dekretu hori dagoenean, erkidegotan etorriko da baloia esango dugu Euskal Erkidego Autonomora, eta hemengo erakunde publikoekin, hezkuntza sailarekin, lanean jarri beharko gara, pizkanaka, dekretu horrek esaten dituen gauzak garatzera. Ze berritasun dago? Orain arte sektore artistikoek eduki ditugu harremanak beti kultura departamentuekin, kultur sailekin, hemendik aurrera ongi etorri hezkuntza sailara, ze derrigortuta daude, gurekin harremanetan egotera, eta euren politika publikoetan, zenbaitetan, zirkoa aintzat hartzera. Orduan, uste dut, hau izugarria dela. Mi eskerriken ikutzen nahiko garbi gelditu dela handia dagoela mendik aurrera. Nahi duzunean, berriro gurekin jarri harremanetan, porque, jakin nahi gurrengo pausak zintzu diren jakin nahi deu, eta beste kontu bat, egin nahi dute bai, Pirineos de Circo proiektuaren inguruz urrengo bisita batean, que badakitorratzean dagoela, mamilla eskerrik, elbezarka adibat, eta salud, eta zirko. Bai, mi esker zeuei ahotsa emoteagatik, zirkoari beti. Urrengoan, Mikel, edo aurrez aurre, honetan, beste espaziorik ez dugu nahi. Bai, ez dugu nahi, aurrez aurre irabazten dut. Bai. Aurrez aurre izango da orduan beraz. Bai, mi esker, ondo izan, bai. Barkatu, bagoaz estudio zentraletara, hortxe dugu eta Egoi Belategi lankidea, eta Eguerdiko 11ak ditugun honetan, azken ordukoari leku egin behar diogu. Egoi Belategi, egunon? Egunon baita zuia ere, azken ordukoa, eta garrantzitsua gainera, Mariano Rajoyren gobernuak onartu zuenetik ia hamarkada bat pasata, eta bidean milaka isun eta ehunka deialdi judizialutzez, EH Bilduk eta Espainiako gobernuak orain bai,
akordioa lortu duten mozal legea bertan bera uzteko. Diotenez, hiritarren segurtasun legeko alegia mozal legeko puntu kritiko batzuk ezabatu ala moldatuko dira. Goizeko 11etan, oraintxe bertan emango dituzte xehetasun gehiago Madrilgo Kongresuan Mertxe Izpuru eta Jon Iñarritu parlamentari subiranistek geroxeago bueltatuko garela noski xehetasun horiekin. Baina aurrekarien bila esatea mozal legiaren erreforma Pedro Sánchez duela 6 urte Espainiako gobernura heldu zenetik egiteke zegoen gaietako bat zela. Orain arteko saiakerarik seriona 2023koa izan zen, baina azkenean EH Bilduk eta Esquerra Republikanak pentsatu zuten planteatutakoa etzela nahikoa, besteak beste, gomazko pilotak etzirelako indargabetzen eta polizia agenten balizko gehiagikeriak etzirelako mugatzen. Mozal legeak mobilizazio politiko, sozial eta sindikala baldintzatu du 2015-tik protestak ekonomikoki itotzeko mekanismo gisa erabili da eta ertzaintza izan da hain zuzen ere mozal legea sistematikoki erabili duen polizia kidegoetako bat. Eta hori guztia, naiz eta Gasteizko Legebiltzarrak 2016an EAJak, EH Bilduk eta PSek sinatutako adierazpen batean onartu zuten, non ebazten zen, Legebiltzarraren gehiengo politikoa legen horren aurka zegoenez, ez aplikatzeko konpromisoa hartzen zutela. Baina nekoa da oroitzea, Ernai Gazte Antolakundeko 30 bat kideri duela hilabete gutxi 230.000 euroko balio duten isunak ordaintzera kondenatu zituztela Bilbon egindako protesta batengatik. Esan bezala, honen ingurukoak geroxeo osatuko ditugu, baina baztanera begirare badugu zer esanik Elizondoko eta oro har baztango herritarrek hilabeteak daramatzatelako lehen arretako osasun zerbitzu duin bat eskatzen. Irailaren 13az geroztik ez baitute medikurik Elizondon. Baztango osasun plataformatik kezka eta haserre adierazi digute gaur goizean Izargi Zumarraga entzungo dugu. Gelditzen zen mediku bakarra gabe gelditu ginen, egia da hori baino lehenago ere udan zehar dagozkigun 3 medikuetatik bakarra egon dela lanean, beti ere gainikerako igual eguna libre zuten medikuek edo ere egon direla konsulta pasatzen, eta mediku titularra bakarra izan da iraian 13 arte. Eta hortik aitzinera mediku gabe gelditu gara. Gogora ekarriko dugu, Elizondokoa ez dela kasu bakana gurean hainbat eskualdetan tankerako egoerak antzematen ditugulako, izan liteke Durangaldean, baina baita ere Arabako Lautadan arazoak dituztela esan bezala, arazo sistematiko bat gurean mantentzen dena. Goizeko 11:03 minutu ditugu dena den, errepidetan arazorik ez dugula diote trafiko zuzendaritzatik entzuleok, beraz gure alditik amaitu dugu eguerdiko 12etan mozal legearekin indargabetuko dutelako. Bueltan izango gara eta ordura bitarte, disfrutatu bigarren kafeaz. Ez da makala, eskerrik asko Egoi Belategi lankideari, oraintxe kontatu berri diguna, eta mozal legearen inguruan, Madrilgo parlamentuan, edo Madrilgo gobernuan EH Bilduke lortu duena, baina tira, esan da bezala, guardiko 12etan xehetasun gehiago, eta Egoik aurreratu bezala, EH Bilduko parlamentarien eskutik ere, izango ditugu lehen erreakzioiek biltzeko aukera. Bien bitartean, guk aurrera egingo dugu, hementxe bigarren kafean 11:04 minutu, eta segituan urrunera jo behar dugu urrengo gonbidatu orkestera. Beldurtzen zaituzte denek, gorputza aldatzen da asko, titiak erori zaizkit, baina ez da inbesterako. Loditu egin naizela, entzun dudan bakoitzean, euro bat banu, etxe bat neukake, herri bakoitzean. Horrela abestu zen honintzan beitak tabuen kutxetik holtzara bertso saio musikatu solidarioan. Izan Inurri elkarteak antolatutako saio horietan, ez baitzen soilik minbizia hitz egiten. Izan Inurrik ez baitu sekula soilik gaixotasuna hitz egiten. Ikuspuntu eraldatzaile, feminista eta kolektibo bat duelako, eta hortik kontatzen dituztelako, minbizia gertu bizi duten emakumeen historiak. Historia horiek kontatzeko modu asko daude ordea. Bat izan daiteke aipatutako bertso saioa, baina ikusentzunezkoari hainbeste garrantzia ematen dion gizarte batean, zer hobeto dokumental bat baino. Hala, dokumentala egiteko diru abiltzeko kanpaina abiatu zuten,
eta lortu dute amestutakoa. Xuban Inkaustiren lana izango da orain bizipen guzti hauei forma ematea eta horregatik Xuban gonbidatu dugu gurera, baina baita Inurriko talde eragileko sorginetako bat, Julene Iarramendi. Egunon bioi, egunon Xuban eta egunon Julene, zer modu zaudete? Egunon. Egunon, ondo. Oso ondo, esan dago gotxe. Txarra zenduta ondo, ez da? Hori da. Hori da. Esaldi hori dagoeneko bolo-bolo dabilkigu, baina gaur bezain egoki gutxitan erabil liteke, beraz. Onda. Aipatu dut nik bertso saio musikatua, aipagin itzake podcastak edo pañueloak, egutegiak, denetarik, baina gaurko aitzakia dokumentala da, eta dokumentalare egiteko martxan jarri duzuen kanpaina, eta aipatu behar dut ikusten dudanagatik, oraindik egun batzuk geratzen direla lehenengo ronda bukatzeko, baino esperotakoa lortu duzuela, ez da, Julene? Bai, egia esan da, izan da, bagenekin ez, Inurrik indarra asko zekala, baina ez genuen uste, para nada, hain egun gutxitan, lortuko genukela, eta gainera, gure emaitzatik aratago goaz, eta gauz eta diru gehiago, dago crowdfundingean. Ikusi dugu bai, momentu honetan webunean sartzen baldin bagara, 34.000-tik gora euro lortu dituzuela. Xuban, orain hainbeste jendek konfiantza jarri ostean, presioa sentitzen da? Ez, dokumental bat egiten danean, normalean indar bat behar da, maitasun bat behar da, ze kiston esfortzua suposatzen du. Eta, ni beti esan nien Inurriei lortuko dugu egun bat, egun bat, jaialdi batean. Eta orduan, pixkat promesa horrekin aigea lanean, eta nik uste dut, lana polita izango da, baina, azkenean, politena da, crowdfundingak lotzen duena da ez da bakarra dirua, baizik eta filma egiten da mundu guztiena. Eta gero gainera badaude, amak eman aldizun diru bat, edo lagun batek, edo arrearen beste lankide batek, baina batean, onkologiko batzordeko, langile batzordeak dirua jartzen duenean, eta esaten duenean animo Inurri lan ikarage izateiten, eta nire hori bidali zitenean eagaz asinitan, porque azkenean batzutan badaude gesto batzuk edo benetan oso emozionala diala, eta azkenean denok Inurriak ez bakarrik baizik eta gu gaude Inurrien atzean gaudenak, zaindu dioguna gure familiartekoan noizbait, edo egunero lanean daudenak, azkenean ikuste dute, Inurrik egiten duen lana. Nik beti esaten diet, dokumentalak iteituzunean, beti egin martza aurreratu edukiei, ez? Eta Inurri beti dijoan eraurretik, beti, baina eske beti, da pasada bat. Batean, azten aizenan gauza batzean pertsatzen, ja idea egiten ez dakiz zer. Ez dakiz zer, edo ze moza huite badu, eta ja idea kamisita bat iten ez dakiz zerentzako. Gero ez dakiz, da pasada bada. Odan, benetan oso lan polita dela, hasieratik izan da, gauza urte bat gramagu grabatzen, 18 egun grabatu ditugu, baina ja komunitateko parte gea, ondo pasatzen dugu elkarrekin, eta lan politua da. Vine a esta tierra lejana para encontrar mis palabras, vine en busca de calma y de paz. Eta zer ikusiko dugu dokumental horretan? Nik egin detena da egon urte bat pixkat Inurriekin, eta orduan urte batean azertu zer dan Inurriren excelentzia edo, ez? Eta orduan erabakia izan da gidoi bat idaztea 6 aktotakoa edo 6 kapituloetakoa, ez? Lehenengoak izena du agurra, eta agurrean kontatuko dugu segurazki ez ja, Leireren historia, Leire Lesakarraren historia kontatuko dugu, gero monologo bat egongo da, Olatz Merkaderren monologoa, gero egongo da Titi Bakarren borroka, beste kapitulo batean, gero saiatuko da kanpaina bat egiten Inurriekin pixka bat osakidetzaren prozesuetako batean gertatzen den gauza bat salatzeko. Gero bizitza, saiatuko gara Inurriek, binbizia eduki duten Inurriek, bizitza nola lortu duten ere ekartzea, ez? Egoen pixkat horrekatuko dugu hori ere bai,
eriotza eta bizitzarekin hori izango da azkenengo kapituloa. Eta gero tribua, azkenean tribua da beste gauzetako bat, nik uste nabari benetan garrantzitsua dala, ez? Eta hor sartzen dira antolatzen dituzten egonaldiak eta bizkaitar inurri batzuen elkar laguntasun bat ere bai. Eta bueno, urte batean idatzi dugu filma, orduan orain egia da, ja behin idatzi daukazunean ja grabatzen zu editatzeko, ez? Orduan, ja orain hemendikan aurrera jungo gara pixka zorrotzago, ez? Eta gero, bueno, hor tartean, bertso saioak, esan gauza asko sartzen dira, ez? Baina bai saiatuko gara antolatzen ataletan, esango nuke. Gauza asko sartzen dira, gauza asko egiten dituztelako inurriek. Julene, bide bakarra hartzeakin etzen duten nahikoa. Egin behartzen dituzten emanaldiak antzokietan, egin behartzen duten webgunea, painueloak, ekintzak, ez altzareten ekatzen? Bai, Julenen ekatzen da. Julenek oporrak behar izan ditu aurten, hartu ditu, eta oain izugarrizko irrifarra dauka, baina kriston lan pila egite dute. Ikusi, Julene etortzen kamisetak saltzea, deba lanetik, badakit eukidu dalio bako txiakin, irunen dago, gasolina, eta, esan eta, hau kriston lana da, eta zuki Julene oso humila da, baina beha baki kriston lana ditula. Ez esateu. Ez, baina egia da hori, inurri tribua izna hundia, ezin dugula ez egin gauzak. Azkenen egia dala, kontagio osoa da, ez, kriston gogoa daude, kriston gauza pila egiteko daude, bere esaten gura sai hartuko deula, baina imposiblea dala sai hartzea, ze dago potentziara nahi dugu beste gauza erakutsi, nahi dugu beste gauza egin, eta gero, jende marabillosoa, etortzen da gure gana, proiektu zoragarriak eskaintzea, eta nola, ez esan horri, ez. Kontatzen dituzue gauzak, eta zuek kontatu eta kontatu ari zarete, baina jendea entzun eta entzunari da. Ze, ikusit hasita ez dakit, sare sozialetako jarraitzaileekin edo kalera atera eta zenbat pertsona ikusten ditugun hil arte bizi jartzen duen kamisetekin, harrera oso ona ez da, Julene. Izugarri, benetan nik uste gainera bendik ez dugula sinisten dana, ez dokumentala tingo dugu, crowdfundinga jarri, 4 egunetan lortu dugu. Gero, inurri egun bat egingo dugu, eta sarrera bukatzen dira. Bertxosai, dana da, kriston erantzuna daukau, jende pio edekidazte dugu laguntza emateko, eskaini baino ez, laguntza emateko, pasada bada, eta gero hori, ikusten da inurri kale guztitan, eta hori, guretza da ametxo bat, ez? Azkenen egia da, nik uste bai aigala pixkatera aldatzen gaur egun daukan, ez? Minbizaren ikuspuntua, eta horregatik dago inurri, eta horregatik egiten dugu dana, orduan, merezi du, merezi du asko. Ze polilla. Eta pentsatzen dut, Julene, zuere dokumentala ikusteko irrikatzen bazarela, ez da? Bai, Xuanek nahi izadi, baina Xuanek ere egiten nahi da lan guztia, benetan, da pasada bat, beti dago hor, beti dago dana grabatzeko sensibilidadeakin, pio bat zaintzen ditugu, guk ere gauzak oso garbi dazkagu, eta pio bat zaintzen du dana, gehatuko da, dokumental bat, badakit, kristona izango dela, badakit. Horrelako kanpaina bat abiatzen denean, horrelako crowdfunding plataforma baten bidez, bertan zehazten dira beharren zerrendak, eta horrela, interesgarri iruditu zaitza, horrela jendeak jakingo du baita ere dokumental bat egiteko zenbat atal dauden eta zenbat diru behar den bakoitzerako, ez? Izan dokumentalen grabazioa, edizioa, kolorearen postprodukzioa, soinua, eta ikusi dut badagoela musika, jarri duzuela, agian soinu banda egiteko edo, eta ezagit aurreratu daiteken musika, dokumentaleko musika, zeinek egingo duen, ze badakit artista asko dituzuela inguruan, eta izen batzuk etortzen zaizkit burura, baina kontatu daiteke, ze musika eta ze soinu banda izango duen dokumentalak? Ez dugu itzein berarekin horretaz, baina nik uste idoia dela gure jainkosa zentzu guztitan. Gertatzen dena, ez dakit pasako zaion idoiari, batean
izugarrizko fama lortuko dela 2 edo 3 urtetan, baina seguru nago naiz eta izugarrizko fama lortu Idoiaren musika dela. Batez ere Idoiaren kantak dialako Leirerik grabatu zion bere hil omenaldian, eta hori grabatu genuen Leire Lesakarraren oso zaila da, kostatu dute zait esatea, baina hori izan zen hil omenaldi moduko bat, eta beretxea joan zen kantatzea, eta badago kanta bat Leireren kanta dela, eta gero Inurri daukagu beste bat Idoiarena, gure kanta dela, ez, eta gertatzen dena hor, ondo litzateke, Idoiarire bai, pixkat medioak edo ematea, ez, hartzea estudio bat, egitea beste kantaren bat, arreglo batzu jarri, hau kendu, hau ez, pixkat egin gauzak ondo egin da, ez, baina, egia da nik askotan, kanpoan bizi naiz, eta euskal kantariak pixkat deskonektatu naiz, Janaritik, imaginatu 20 urte pasadia, ez, pixkat zarregia gea, ez, eta batean, eukiet obsesio bat Idoiarekin, baina bagizu, Spotify-ek esate izula, ja bale ez, zenbat aldi zentzun bezu kanta berdina, kantatzean antxe, Porto Olimpikotikan, Abiba Boz, Neharrez, eta gero, egia da, kanta batzu daudela, nik ezin detela ez neharra egin kanta horiekin, ez. Eta gero nik azkenean, ni naiz superfana Idoiana, baina ezin diozu, eta horrekoan usurbilen esan nion, Idoia, zu bagizu zer dan zure balioa, zureak tiene contenido, esan nion, zuk esatezuna musikari asko itzeite dute tonteritaz, ez dauka baliorik, baina zureak funtsa daukata. Beha, bidazteitu hola, zerratzen, ja. Batzutan ez dakizu nola tratatu jendea, kriston admirazioa daukazura, baina beha da beste norbait, beste Inurri bat, etotzeana, bazkaria prestatzea egonalditan, ekartzeizu bazkaria, beste bat normala ez, baina, zuk behakin daukazun harreman intimoa, da, ikarra, ez zaudekin egunero, ez, musikakin, ez. Oden, Idoia asko maite dugu. Arditzagun aulki utxak ta zor dezagun aulki joko bat bihurtzeko zuen utxuneak bizindar. Aipatu duzu Joan Idoia beste Inurri bat dela, ez, musikari izateaz gain, ze proiektu honetan sinisten duten pertsonak asko dira eta era askotakoak, eta izan daitezke bazkideak, izan daitezke bolondresak, agian oraindik Inurritegiko parte zen norbaiti deialdia egin beharko genioke parte izateko. Julen, zer egin behar dugu bazkide izateko, Inurritegiko parte izateko? Bai, hori da, azken Inurriren parte izateko ez da ezer behar. Esan eta askotan ez, baude beste elkarte batzuk ez, izan martzeala bazkide Inurrikide izateko, eta hemen bi gauza dira esanet Inurrikide izan zaitezke, zea nahez momentutik, eta noski baukagu bazkidetza kanpain bat, hori azkenean, guri Instagrametik idatzteko aukera da, webunean ere badago aukera, bazkide izateko, diru kantia eta aportatzeko, baina hortik eratago azgune duna da benetan behar duen jendeak gure gana hurbildu, lasai, deitu, hitz egin eta hemen gaudela prest behar dutenerako. Eta gero oso garrantzitsua da minbiziaren berria ematen balin badizue, benetan Inurriren kontzeptuak kontsumitzen balin badituzu aurretik edo bitartean kriston empoderazioa emate izu. Nik uste ere ulertzezula zein dan bidea egoera horri aurre egiteko, ez? Eta orduan, zure bizitzako momentu zugarrienean, batean ez daukazu bakarrikan ideia batzuk, baizik eta daukazu talde bat, ez? Daukazu txat bat, agian daukazu pertsona batean bizitzena berdina zaiona, daukazu bertso saio bat horreko astea juteko eta pixkat momentu katartiko horretan pixkat ustutzeko, eta dauzkazu izugarrizko eduki pilo bat podcastetan adibidez, edo egiten dian ekitalditan, ulertzeko pixkat nola eraman dezakezun hobeto gertatzen nahi zaizun kaka izugarri hori, ez? Eta karo, nik uste hori gertatzen danean, eta batean ikustezunean, momentu ziurgarrienean, zailenean, zure bizitzako momentu zailenean, daudela pertsona batzuk, zuri besarkatzeko prest eta laguntzeko prest, hori ez da inoiz aztutzen. Azkenean, holako gauzak dira, oain asko hitzeiten ari dira, adibidez, zinemaldian Los Destellosen, zaintzari buruz,
Eta karo, nik uste inurrik hor badaukala basean bezala, ez? Eta maitasun handi bat bezala, ez? Baina gero badauka zaintza edo, ez dakit, komun moduko bat, ez? Emozio komun bat bezala, ez? Oioi purdia jartzen zaite, zuek entzutean ikusita proiektuarekiko duzen maitasuna lortu duzuena ja dagoeneko webgunea ikusten ari gara hemen, streaming bitartez jarraitzen duten entzulek, ikusiko dute hemen Inurriren webgune dotorea. Nik gauza bat galdetu behar dut, ze noski Inurri bazkide izatea horretaz aritu gara, kuotak, ez kuotak, bueno, Inurri hori baino askoz gehiago da, baina dirubilketa garrantzitsua da, ikerketarako dirua garrantzitsua da, eta horretarako denda solidario bat dago, eta denda solidarioa itxita dago, Julen, ez gertatu da? Itxita dago, bueno, denbora guztin jarri eta bukatu egiten direlako. Bueno, pasada bada, eske pasada bada, osea, azkenan jarri egitzen ditugu, eta bueno, Beñat iraulak egiten ditu, Zatzaizkit markako Beñatek ez, eta berak eskuz baramanan egiten ditu, eta egia da, gaixuak, que casi solo trabaja Inurrirentzat, ze pasada bada, ze hasi bukatu, baina urriak 7 berriro jarriko gara martxan, eta urriak 7 aurrera berriro kamisetak eta tote bajak eta egongo dira. Egia da, bueno, guretzat esan bezala, ez? Bueno, ez dugu diruan oinarrituna, baina egia da diruarekin, ez? Gauza asko sortu daitezkela, investigaziora diru eraman daitekela, eta gure dena solidarioak horren parte handi bat sostengatzen duela. Ikusi dut gainera jartzen duela, bueno, Julenek aipatu du, baina gure denda solidario aurriak 7 arte mantenula eta arituko da, eta bueno, zerbitzua betzeko aldaketak direla, eta baino egoteko adi, bueltan gauzatxo berriak datuzela. Horrek zen nahi du diseinu berriak daudela? Oraindik ez. Vale. A ber, oraindik ez da bai. Da, egongo direla, esan nahi du horreko Juri. Gauza berriak egongo dira, baina hori da. Osea, oraingoz esan dut bezala, ezin dugu gehiago eta bueno, irtzegula gaina lemak ondikan ere, eta ez, aukala bere indar hori, eta oraindik egongo da, eta noski egingo ditugula gehiago, baina oraingoz tira da honekin nahiko. Vale, nahiko, bai, baina oso politiak dira, beraz, honekin agurtuko zaituztegu, baina oparitxo bat daukagu Xubanentzat, bueno, zuretzat ere Julenen, baina nola esan duen Idoiaren musika entzun da bilela, eta claro, Idoiak sortzen du, baina berak dena konsumitzen duela, badaukagu hemen ziurrenik ezagutuko ez duzun Idoiaren hitzetan kantuaren bertsio oso berezi bat, gure laborategiko piano zaharrean egin zuena, eta honekin utziko zaituztegu, eta gustatzen bat zaizu Xuban, topatuko duzu gure sareetan, Idoiaren hitzetan berezi hau. Bikote, besarkada handi bat, eta izango du elkarren berriz ere. Hori da. Vale, mucho handi bat denoi. Aio. Aio, edate. Erantzunetan Angela Davisetan Maialen Lujan Bioren azken puntuetan Maurizia Zenaren irrintzietan Ahots korden kontzientzietan Berriz esan ez dezaten Ez dagoela denon eskuetan Gizartearen arazoa den ardura komun den honetan Ziegi diren beldurretan gure amonaren eskutuko haienetan Maurizia Zenaren irrintzietan etaren ondorengoetan Angela Davisen hitzetan Maialen Lujan Bioren azken puntuetan zilegi diren beldurretan gure amonaren eskutuko haienetan Maurizia Zenaren
botatakoetan, botatakoetan, botatakoetan. Goizeko 11:26 minutu, oparia idoiak egin zigun guri eta guk xuan eta Juleneri, baina bagoaz aurrera. Gero arte bikote. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Mai, kontuz. Kontuz. Zeba, ze gertatu da. Goiuri kontuz. Zeba? Zeba, arkakuso bat horrelako. Ostra! Arkakuso, egingo ditugu kamiseta batzuk kontuz, igual esituko dira. Kontuz denarekin, kontuz Euro Disneyen hiltzen bazara, kontuz Uber baten kontratalke egiten baduzu, kontuz... Danger. Dan gertatzen dana, arkakuso etorri dara pixka bat kezkatuta bizitzarekin. Arkakuso, egunon, ongi etorri? No, zer moduz? Zu ondotagu? Ezagit, zuek esan barko duzu. Ondo, azkar ikasten du Arkakusok, Gu ondo geunden, baina jakinda zuk dena kontatu behar diguzuna dena dela, kontuzible honekin pixka eta alerta jarri gara? Eski kezkatuta nago ni ere neure buruaren gatik. Osea, bueno, ez da lehenengo puntuan eukana, baina joango gara gai horretara, zuetako eta entzuleak adi, ere, nahi dut jakin, zuetako zenbatek irakurtzen dituzuen aplikazio bat deskargatzen duzutenean, edo saren bidez zerbitzu bat kontratatzen duzunean, edo adibidez, egiten baduzu erosketa online. Zenbatek irakurtzen ditugun, Nik ez da ere. Baina badakit zinek bai. Onartu jartzen duena. Jon Lizek dauke pinta irakurtzen duela azken itzeraino. Jon Liz, bai ez teguzu hau zuk dena irakurtzen duzu. Jon Lizek aplikazio TikTok deskargatzen du eta TikTokeko 57 terms and conditionak irakurtzen ditu. Jon Lizek ez du cookie bat onartu 2024 osoan. Egia da. Nik amatabernakoa baldin bada kukia. Hori bai. Baina, amataberna pixkat aldatu da Iruña, orain ja amatabernara ezin duzu joan kuki bat jatera edo kroketa bat jatera. Bertako tekara joan zaitezke. Hori hori diote txatean behintzat, baina bai, nik uste dut Jolizek guztiz hori egiten duela, baina nik ez aitortu behar dizuet, ez du dela irakurri, ez dakit, irakurtzen ditudan aplikazio, deskargatzen ditudan aplikazio guztietan, gainera nahi izaten dut aplikazioa deskargatu 30 segundotan. Hau da, bururatzen zaiden momentutik, mugikorrean eduki behar dut, ez dakit, Euskalmeten aplikazioa, nahi dut eduki hurrengo 30 segundotan Euskalmeten aplikazioan ere mugikorrean instalatuta eta martxan. Beraz, joaten ez, agertzen zait mezua, irakurri, irakurri dut ematen diot. Gezurra, egunero gezurra esaten ez dut irakurri. Eta mugikorrean daukat aplikazioa, eta ez dakit, aian aplikazioan jartzen du, ez dakit, euria egiten balin badu larun batetan, nire diru guztia Euskalmetentzat dela. Eta nik hori onartu egingo nuke? Denok, nik uste dute gehienok. Hemen, Jon Lizek esan diguenik ez dute zer irakurtzen, ze bestela ez zara inon sartuko. Hori bai, kukiei uko egiteko, luzapenak dauden nabigatzaietan instalatzeko. Epa! Hau interesgarria da, Baina, egia da, uko egiten badiezu lekuatutara ez zarela sartzen. Bai. Gehienetara. Hori ere egia da. Zergatik gai hau, Iruña, zergatik zer gertatu zaizu? Zu hasi zara irakurtzen? Behin baino gehiagotan saiatu naiz, ez dakit komunean egongo nintzen aspertuta, edo zergatik, eta bihurtuko diren lehen geleen atzeko partea bezala. Baina, total, kontua da, aurrekoan ikusi nuela albiste bat, esaten zuela, emakume bati eman ziola erreakzio alergikoa Orlandoko Disney parke horretako jatetxe batean. Arkakuso, tomateari alergikoa? Ni, edo... Ez dakigu, kontua da, berak argi eta garbi galdetu zuela,
Ai, ze txarra, orain harrapatu dut. Mairi begiratu diot, pentsatut, jo, igual, Orlando tomatea ja zarra geratu da, eta Goiurik ez du ezagutzen. Baina Maik ezagutzen du. Orlando Disney eta hortziak. Wow. Guate, aquí tomate. Bueno, Arkakuso, segi kontatzen eta jaramonikaz bi hauei. Arkakuso, albaduzu zure mikroren volumena zure... Así que gerturatuko naiz mikrora alik eta gehien. Ados, bale. Vale. Bai, baina ezin duzu fisikoki baino digitalki bai, ezta? Gure aplikazioan. Gure aplikazioan. Irakurri aldi dituzu gure aplikazioaren arauak? Hola? Hola, beto, ez? Berez, maksimora dago. Bai, hobeto, venga. Vale, bueno, pues kontua da, emakume bat bere bikotekidearekin joan zela Orlandora gozatzera, ez dakigu montaia rusietan montatzera edo zertara, baina joan zen bazkaltzera. Eta galetu zituen pues, alergenoen gatik, eta nahiko argi utzi omen zuen, bazuela oso alergia fuertea. Bueno, pues kontua da, egin ziola kriston hain erreakzio alergiko handia hiltzen bukatu zela, eta orduan ze pasatu da, pues, emakume honen bikotea joan da, bueno, demandatu du Disney, eta Disneyk zer esan du? Ezin dela epaitegitara joan, ze Disney Plus, zeko baldintzak, arpideduna izateko baldintzak onartu ondoren esaten du arbitratu behar, osea, eremu arbitrario batetara jo behar duzula hor gertatutakoa konpontzeko. Egia da hemen Disneyk pixkat atzera bota behar izan duela, nahiko iskanbila sortu delako honen inguruan. Ez da gitondu ulertzen ari nahi zen, eta entzuleak ere ulertzen duen. Disney Pluseko bazkide edo arpidedun egiten zarenean bere ikusentzunezkoa gozatzeko, onartzen duzu Disneyrekin. Baita parke tematikoarekin edozein diskar izan da ere, hori eremu arbitrario batean eta eremu ez partzial batean gertatuko dela. Hori da. Orduan, ze pasatu da, pues kriston iskanbila sortu dela, ze, klaro, nola baiteko muga jarri behar zaio, ez? Horrelako produktuak erosten dituzunean, eta argi uzten ez dituztenean. Ez dakigu, hemendikan gutxira, pues agian, gure kasuan, Europar Batasunak, pixkat gauza hauetan nahiko restriktiboa dela, egingo duen, horrelako joaten garenean onartzera egotea, modu 3 puntu garrantzitsuetan zer onartzen ari zaren, jakiteko edo zenolako ondorio izango dituen, baina kasu honetan Disneyk atzera bota zen eta ja jo zuten epaitegitara, osea onartu zuten epaitegitara joatea. Baina, ze pasatzen da? Haunik hor banuen irakurri nuela eta aurrekoan Mastodonen, ze badakizuen Mastodon dela isa bezala baina software librekoa, azpiko marra elur maluta erabiltzaileak hause jarri zuen. Benetan, hau ez bada distopia sakona ezakitnik. Korporazio erraldoi hauek ahalik eta gutxien erabili behar ditugu. Bikote batek ezin du Uber auto istripu larriagatik salatu, alaba txikiak erabilera baldintzen eguneraketa onartu zuelako janaria eskatzean. Erabilera baldintza horiek ezin duzula salatu esateak ere ilegala beharko zuen. Hori ere distopiaren parte. Eta linka, albiste berri batetara, non aipatzen du, azpiko marra elur maluta erabiltzaileak aipatzen zuen kasua, ez? Bikote batek, kriston kotxe istripu bat izan zutela, Uber zerbitzua tartean zehola, eta ezin izan zutela demandatu, joan behar zirelako, ze hauen alabak, Uber Eats bidez janaria eskatzerakoan, onartu zituen baldintza horietan zegoen, ezin zela Uber konpainiaren kontrako salaketarik jarri eta arbitrario horren,
Osea, arbitraje... Individualki konpondu behar dela... da. Osea, zuk individualki konpondu... Bueno, eske hau, izugarria da, bereziki kontuen hartuta enpresa hauen tamaina. Hau da, Disneyekin gertatu dena da. Zuk zure etxean, ez dakit, Aizarna Zabalen, deskargatzen dezula zure telebistan Disney Plus telesail bat ikusteko, eta zerbait gertatzen balin bazaizu Floridan, ze Disneyek adibidez badauzka itxasontziak kruzeroak. Disneyek dauzka parke tematikoak. Gertuena daukagu Parisekoa. Euro Disney, ez? Disneyland Paris. Baina Disneyek hainbeste gauza dauzka, hau da, badibidez Parisera joten zarela orain Euro Disneyera, eta Euro Disneyen ez dakit, Errusiar mendi batean ez zaituzte ondo lotzen, eta arazoa daukazu, eta nola, zuk handik ez dakitze bat kilometrotara etxean deskargatu duzun, Disneyen beste xede guztiz desberdina duen, beste produktu bat, produktu horretan onartu duzun zerbaitek eragina izango du, zuk Parisen izan duzun istripu horretan. Hau, da izugarria, eta iruditzen zait dela justiziari barre egitea. Bai, total, eta gainera, aipatu duzu ez, korporazio hauen tamaina, eta tamaina horrek daukan bai presioa egiteko boterea, eta baita botere ekonomikoa, ez? Zer egingo dut nik hemen Iruñetik, nire diru gutxiarekin, hoien aurka eginez gero, gainera argi eta garbi dago, nik uste dut honek ez duela ibilbide handirik, baina zer egiten dute horrela, geroz eta gehiago atzeratu, ea, salatzen dituzten norbanako horiek atzera botatzen diren, bereziki duten, prozesu hauek duten kostu ekonomikoaren gatik. Izugarria da, ez? Ari nintzen begiratzen Disneyek zer daukan bere jabetzan, ez? Ze esaten genuen bezala, ez? Eta orduan, daude, bai, hotelak, Disneyland Resort aterkipean, National Geographic, Disneyena da, Disney dendak, Fox, hainbat itzulpen... Goiuri, momentu batean, uste dut, iraganera pasa dela. Doza de Goiuri? Disneyri alergia hauka. Ui, eta sinatu duzu Disney. Nik daukat hor galdera bat, imaginatu orain. Ari da, Goiuri, Disneyetaz hitz egiten, salatzen kasu bat. Eta hasi da, hola, eztulka, eta imaginatu hor gertatzen dela zerbait, eta Disney Plus kontratatuta baldin badauka edo beste edo zer gauza, karo, ezingo luke Disneyren kontra ezer egin. Baina faiatu dugu telepatiak, Zer nizketan ari nintzen eta nabaritzen... Hori eri zinean esaten? Ez, nabaritzen ari nintzen, eztarria gaizki urratuta, eta aizeri gabe geratzen ari naiz, oxigeno gabe, eta hemetxenago oso gaizki. Eta begiradarekin inigo bilatu dut, inigok jarraiz ezan nire esaldiarekin, eta inigok ez du nire telepatia harrapatu. Ez, home, kezkatu naiz zure osasunagatik esaldiagatik baino. Ez digo lukelako salatu. Bueno, esan nahi nuena dena dela. Ez ondo nago, bizirik nago, eta esan nahi nuena da, eske Disneyen Disney olagarro bat bezala dela, eta beso asko dituela, eta eske neba da, eske Disney Plus edukitzeagatik, olagarroaren beso horietako batean zerbait gertatzen balin bazaizu, Disneyek arrazoitzea, hori ezin dela epaiketetara eraman, zuk onartu duzulako produktu honen baldintzak onartu dituzulako, iruditzen zait lotxagarria benetan. Gainera orain pentsatzen nabil, karo, Twitter isa berria da Elon Muskena. Elon Muskek ere dago Teslaren atzean. Bai. Orduan, Tesla kotxe batek gainera joaten bale bazara oporretan Ameriketako estatu batuetara. Eta nola daude Tesla horiek bakarrik gidatzen direnak. Bai.
Balin baduzu nola baiteko istriputxoa, akaso ere, sostengatu daiteke honetan, agian isa erabiltzaile bezala onartu ditugulako. Pentsatzen dut momenturen batean hau legez kanpo dagoela definituko duen legeren bat iritsiko dela, baina noski, hori legislatu egin behar da. Berez, horrek sistema juridikoan edo izan badauka, ez, klausula leoninoak edo legearen kontra dauden klausulak, baina bai, hain handiak dira eta hain txikien orka egiten dute, ez dela erresa ere norbere eskubideak aldarrikatzea. Pentsa, gaur saioa hasi dugu Bonio Fogoren CaixaBanken gatazka horrekin, nola bapatean kontua blokeatu zioten, ustez, bere jatorrizko herrira Afrikara bialtzen zituen remesa horiek, familiarentzako diru mugimendu horiek, igual ilegalak zirelako, eta kapitalaren zurik eta gontzitekelako, eta bada espada blokeatuko diogu, ez? Eta pentsa, lehen aipatu dugu, Bonio Fogok egin du alako bideo birala, indarrasko bilduduaren inguruan, eta azkenean, CaixaBankek hori zuzendu du, baina beste jende askok ez du indar hori eukiko, ez? Eta kaso betan, area handiagoak, nazioarteko legedia tartean sartzen den plataformetaz ari gara, nik uste erresa daukagula, Twitterretik kanpo, Disney Plusetik kanpo, leku guztitatik kanpo. Bideoklubak inbarritugu berriro. Hori da. Eta Jolizaik esan duen bezala, Fedibertxora. Denak Fedibertxora, Mastor... Denok Fedibertxora. Abesti bat ematen du, Nire ustez gaina, gauza guzti hauek entzunda kanpotik, aldatzen badegu Disney hitza eta jartzen badegu korporazioa, elkarte edo neutron hitz egiten badegu, sekta hutsa dela. Oso sektario dela esaten dezu, nago korporazio baten barruan eta ezin dut hau egin porque korporaziok esaten dit ez dakit zer. Zuk argi esaten dezu hori eta atera sekta hortik, ez? Hemen bide bat ez dakit zergatik Gorka galdetu du, baso de katxi, baso edo beso edo hori ezate. Nafarroainez noiz da, urriak hogei, Gorka. Urriaren hogeian da Nafarroainez. Tira, Kakuxo, bueno. Irakurtzarari naiz, beste uzten diazue kontatzen. Bueno, Purple enpresaren bitartez, 22.000 pertsonak, guain dela hilabete batzuk, onartu zuten wifi konexio, doako konexio batera konektatzea, ez? Manchesterreko Purple enpresako hainbat lokaletan. Badakizaz batutan, haian aeroportuan edo badagoela doako wifia, eta orduan konektatzeko izena eman behar duzu, edo dana dalakoa. Antza denez, enpresa honek jarri zuen klausula berezi bat baldintzen zerrenda hauetan erakusteko jendeak benetan ez zituela irakurtzen, ez? Ze, jarri zuten wifi sare hori erabiltzen zutenek komunak garbitu beharko dituztela wifiaren truke. Serio izia? Manchesterreko lokal horitako komunak garbitu beharko dituztela wifiaren truke. Berei jarri zuten, bazekitelako jendeak benetan ez zituela irakurtzen eta jendea ez zela onartuko. Baina eske gainera jarri zioten klausula horri amaierako horrela opari txiki bat. Norbaitek deskubritzen balin bazuen klausula hori, ez? Hau da, oso errex, irakurriz, terminos de huts hauek, sari bat lortuko luke. Badakizue 22.000 pertsona haietatik zenbatek irakurri zituzten baldintza hauek eta beraz zenbatek jaso zuten saria? Bat ere ez. Pertsona egon zen 22.000 horietatik irakurri zuena, ikusi zuena komuna garbitu eta saria jaso zuena irakurtza batik. Jon Lizek dauka sari hori. Jon Lizek esan du ez du irakurtzen, baina. Iruditzen zait, enpresaren aldetik, badagoela hor, alde batetik bizkat txantxetarako gogoa, baina baita kontzientziatzeko gogoa, azkenean dauzkazu 22.000 pertsona onartu dutenak zure jatetxe edo tabernetako komunak garbituko dituztela wifiaren truke.
Bai, total. Eta orduan gero zu jote bali mazara pertsona horren gana, imaginatu, ni konektatzen naizela, etortzen zait norbait eta esaten dit. Bueno, orain, zer moz wifi eta nia, ondo eskerrik asko, bale, orain, etori hemen txetrapua, garbitu komun hori. Zer? Bai. Zuk onartu dezu, wifi erabiltzearen truke komuna garbitu behar dezula. Claro, zer egiten duzu momentu honetan, egia da, onartu dezu. Te imaginatzen duzu izatea komun bat berezia horretarako, en plan egotea apainduta rollo superrealista egongo balitz bezala nazkagarria eta egiteko gehiago impactu hori, baina egia da eta arrazoi osoa dute ze gainera irakasle asko kexatu izan gara ikasleek edo nerabek ez dutelako irakurtzen, ez? Adibidez, ariketa bat egiterakoan joaten direla zuzenean azalpena irakurri beharrean egitera eta gu berdina egiten ari gara. Baina gauzat esan behar dute, ez da ikasleen alde, gure alde honoren alde baino. Egunero, sarean mugitzean, irakurri behar den dokumentazio guztia irakurriko bagenu, lo gutxiago ingo genuke, edo aixialdirako denbora gutxiago genuke. Gogoratu dit, gozanari guztiak, Van Halen taldea... Van Halen proiektu. Van Halen. Bazegoen mito bat esaten zuena, Van Halenekoek eskatzen zutela, joaten zirenean kontzertu bat eskaintzera, beti eskatzen zutela, kamerinorako Emanem, ez? Emanem marroiak. Baina zerrendaren bukaeran egoten zen, ez? Soilik marroiak. Eta, askotan, leku askotan bazela, eski hauek dira, haze pijoak, orain norbaitek erosi behar ditu emanen boltxan etortzen dira, gorriak, urdinak, horiak, berdeak, marroiak, zaitzen bat kolorekoak, eta orduan jarri behar dugu guk aretoko langile bat, banatzen eta boltxatxoetan jartzen gizon hauentzako emanen marroiak, soilik marroiak nahi dituztelako eske haze exzentrikoak. Eta urte batzuetara azaldu zuten, zergatik egiten zuten hori. Eta esan zuten, eskatzen zituztela emanen soilik marroiak, kamerinora joan dakoan, ikusten balin bazuten, koloretako emanemak zeudela, bazekitelako, areto horretan, ez zutela irakurriko itik beraien raiderra, eta orduan, emanemak torrentakiri bat zirela, baina egian gaizki zegoela, ez dakit, kablean kontuak gaizki zeudela, segurtasun neurri batzuk egian gaizki zeudela, ez zituztela irakurri, ez dakit, argirako eskatzen zituzten gauzak, eta horrela baiek ziurtatzen zirela, benetan, areto horretako arduradunek goitik bera irakurtzen zutela beraien dokumentua. Gogoan dut inoiz tokatu zait produzitzea kontzertu batzuk, eta behin duela urte asko ja, Los Secretos taldea etorri zen Tolosan, Leidor aretoan jotzera, eta euren raiderrean, zegoen, Chivas Regal 12 urte. Whisky buti. Eskatzen zuten, Chivasa, eta pare bakuntu gehiago, ez pentsa, kostaditzaidan, Chivasa topatzea, ez zegoen, denda, supermerkatu arruntetan etzan aina restopatzen, eta Chivasa, eta gero, Chivasa ia aukitu gabe utzi zuten, baina... Hoy día los secretos. Gero Epa! Hemen, dena irakurriko du. Bai, eta beste batzuk tigretoiak eskatzen dituzte. Talde oso ezagun bat. Eta indiokerrek dio, artistik ere ez dute irakurtzen eskaleta eta dokumentazio guztiak, Epa! Zein indioker, eukidezu talde txoren batekin zerbait? Kontatu. Zein buruz ari zara indioker? Argitu hau, mesedez. Eta gorka dio, revolver dator Tolosara. Jo, revolver, oiek ere... Revolver, Carlos Goñi da. Izan bat mi urte dara matzaten, baina ez datoz Tolosari igual. Baina nik ez ditut ezagutzen. Revolver ez? Izena dute horrela behin bueltatu zirelako eta orain ari direlako etengabe bueltatzen. Opa! Bastante txiste txuguna zan, Revolverrek zeuken abesti bat oso gorrotagarria, izena zuela, odio, gorrotoa. Eta, naska pixat ematen zuen. Baina gero oso kantu edarrak ere badauzka, Carlos Goñik, eta, ez nekien, baina egia esan niri pertsona horrek sortzen ditu olako, gorroto amodio harreman bat, eta ikusiko dute gorka Tolosara atorrenean horbiltzen naizen. Ez dakit indiokerrek azaldu nahi dun, egia esan tale batzuk oso txukunak, adibidez ez dakit zagutzen dezuten postal kolekzionastik. Bueno, postal kolekzionastikekoek
Badak ez zutela dokumentazio irakurtzen, Barkatu? Ez. Badak ez. Bueno, isilduko naiz. Nik revolverren abesti nahi nuen topatzen, eta ez dut topatzen, baina... Baina badakizu zer topatu dezakezun, txatean nortzuk ziren tigretoiak eskatzen zituztenak. Ja, zeintzuk ziren. Zesan dute, talde famatu batek tigretoiak... S.A. Sozial Alkolika ziren. Soziedad Alkolikak tigretoiak eskatzen zituen? Ez dakit. Hori, gure iruditegi kolektiban pixkat berezia da, ez? Rellenos de licor. Soziedad Alkoliko kideak imaginatzen ditudanean ez ditut irudikatzen tigretoia jaten. Baina S.A. bai, Soziedad Alkolika... Indioker, kontatu. Buah, Ireki dezaket beste meloi bat, eske, gelditu ezor bueltaka buruan, gauza horiekin, letra txiki horrekin, eta ez dakit, burura etorriz ezkidean preferentek, eta nola jubilatuek, engainatuta egon ziren banketxeetan, letra txiki, etzekitelako zer sinatzen ari ziren, eta azkenean, justiziak edo, pixka bat mai gainen jarri zuen, beste aldeak etzela enteratu zer firmatu zuen ta hori, eta legea arrazoi eman. Osea, kasu hauetan, komentatzen ari zareten, kasu guztitan Disney barne, jubilatu bezala tratatzen ari dituzte, ez? Osea, ez dakit, sinestu behar dut, irten bide txon bat egon daitekela. Amerikan zintzuten isa metro baino urrutiago egon. Eta gorputz osoko ispilu bat esaten du Indiokerrek. Bai, barkatu mai, asinez txatera gurtzen baina. Eta hori uste baino gertuago gertatu da. Gure ekosistema euskaldun txiki honetan, eta oso eredugarritzat jotzen ditugun, kooperatiben giroan ere, horrelako egoerak gertatu dira, eta oraindik borrokan dabiltza hainbat langile hoi edo langile, beraz, hazen mundua daukaguna. Con el brutal miedo que da el ser extranjero, los dos peruanos dicen cuánto es. A un tipo necio que riéndose de ellos intenta sacarles y un precio mejor. Y cuando lo consigue se siente vencedor, triunfó en su batalla, su guerra, ey, ey, en la calle mayor. Me da igual que seamos gitanos que caballos, da igual si del norte o del sur, pues la vida es la vida y los hombres son hombres, aquí en la calle mayor. Nik uste tarkakuso hor besoekin erritmoa jarraitzen. Hau da revolverren kantu bat esaterako, Juri? Eta egia da Carlos Goñeren ahotsa oso berezia eta esanguratsua dela. Baina bai, ez dakit, baitu kantuakola kontraesanak edo sortzen dizizune. Batzutan oso tipo solidario eta kontzientea diru, eta gero beste atzutan pixkate atzak ematen du. Gaur zehari da gertatzen, abesti honetan aipatzen ditu gitanos y paios, hijitok eta paioak, lehen entzun dugu, Kike González entzun dugu, eta baita hijitoak aipatzen ditu, gaurko abestiekin hemen ari badago, Eta ez gara konturatu. Konexioak daude hemen. Konexioak daude. Y aquí nadie obliga a comprar nada a nadie. Tuyo es tu dinero y suyo el transistor. La calle es de todos y da igual el lenguaje. Y pasa la mañana en la calle mayor. Bastante lelo enganchan errepikakor edo Bai. Engantzatzeko modukoa dauka, Bueno, Gorka, kontatuko duzu, noiz bazen revolver ikustea. Igual, kulturzasten ez duz jarriko, ez? Kulturzasten euskal kultura soilik, uste dut. Iruñez, zergatik egiten duzu parra, Ez, grazia egin didalako abestiak, sin más, momentua. Ez que kontua da, a ber, ja gutxi geratzen dela eta horrela izteko. Aurreko astean, zoek egon zineten topera zinemaldiarekin, eta ni ezin izan nintzen ona etorri, baina bere arazotxoak izango nituen, ze duela astebete ostegunarekin egon ginen Nafarroako hezkuntza publikoko irakasleak greban. Eta astebete pasa denean berriz sindikatu guztiek, osea, ANPE, AFAFNA, LAB, Comisiones Obreras, ELA eta UGT sindikatuek berriz deitu dute urriaren 29
beste greba egun bat. Zeba gu gauza asko borrokatzeko. Oso luzea da, eskatzen duguna, baina uste dut dela beharrezkoa. Kalitatezko eta bereziki klasean dauden pertsona horiek merezi duten esku hartze eta hezkuntza prozesua izan dezaten. Eta guk ere gure bizi baldintza onak eta duinak izateko. Hemendik gure babesa, Nafarroan, urriaren 29 izango den, eta berriro gertatuko den, greba deialdi horretara, irakaskuntza publikoko irakasleen deialdi horretara. Arkakuso, azken 3 minutuak ditugu, agurtzen hasiko gara, ez dakite azken azpimarra edo kontatzeko zerbait baduzun, edo agurtuko zaitugun. Bai, egingo dut laburtze duela aste batzuk pasa zela, gertatu zela eta gainera orain gaur nahiko bat dator gaurko albiste potoloenarekin, Mozal legearen kontuarekin, eta ez dakit entzuleek eta zuek entzun zenuten Ane Lindanek sareetan, ez duela aste batzuk, egunero jasotzen ditu mota guztietako jazarpenak, tartean jazarpen sexistak, eta kontua da, bat izan zela oso larria, joan zela salatzera Bilboko Zabalburuko ertzaintzaren komisaldegira, eta bertatik pasatuta partekatu zuen bere bizipena isa sarean, eta kontua da, Ane Lindaneren kontra jazarpen sexista hori egin zuen gizon horren kontra egin beharrean, noren kontra egin du esan polizia sindikatuak, Ane Lindaneren kontra errespetu faltagatik, Mozal legea aplikatu diote, eta hori. Zorionez Mozal legeari gutxi geratzen zaio, edo behintzat azken orduak horixe ekarriko digu. Nonbait bada akordio bat, Madrilgo gobernuarekin Bilduk lortu duena, Mozal lege hori, ez da erabate deusestatzeko, aldaketa sakonak sortzeko, baina kontua azken ordua oraintxe eguerdiko 12etan ekarriko digute, gure lankidek eta egoi belategi eguerdiko 11etan ere entzun dugu, nolabait berria iritsi berritan, orduztik badakigu, Mertxaizpuruaren adierazpenak izan direla, beraz, ikusiko dugu zer den azken orduak dakarrena, eta horren arabera, joango gara, eguneratzen naiz irratziaren informazio zerbitzuetan. Oraintxe, agurtzeko orduari iritsi zaigu, Arkakuso, benetan, mila esker, gaur ere gurekin izategatik, eta datorren aster arte. Aio! Orain besoak astindu behar dituzu. Mai Gorostiaga Pozo, zuere agurtzeko ordua. Beti bezala placer bat, Inurri eta Arkakusoen artean, beti pozik. Datorren ostegunera arte, Mai. Agur. Goiuri Zeizarandia, zu bihar arte. Agur. Asteko azkena. Bai? Amaitzeko azkena, baina asteko azkena ere. Ja, iritsi da? Iritsi da, bihar ostirala. Entzuleok, bagoaz esan da bezala azken ordu orain naiz irratian, Mozal legearen inguruko guztiak eta bestelakoak ekarriko dizkizuete. Gure lankideek bihar gehiago hemen bigarren kafean, goizeko 10 eta 5 naiz irratian, bigarren kafean. Agur! Keep calm and bigarren kafea.